Juanari, nik joiolaria zarela esan dut. Bai, hori da, Joiolaria. joiolari, esaten da. Bai. Gustatu zait. Eta kontak guzu, 19 urte zenituena hasi zinen, munduetan sartzen ez da? Bai, ni txikia nintzenean beti gustatu izan zait joioan aritzea, baina nintzen oso trebea. Eta fakultatean nengonean, baina interneten garaia zen, eta orduan interneten ikasi ezakegu makilatzen, tortilla patata egiten. Hori da, YouTube, ez da? Eta YouTubeen ikasi nuen tutoriala. Hori da. Orduan, hasi nintzen poliki, eta orain nire hobia da, nire aixialdi politia. Eta basala baita ere, Espainiako txapelketako aurkezle. Hori da. Nolako da mundu hori? Oso mundu atsegina da, ze elkarren artean oso jarrera lagunkoia daukagu, eta batak bestearen gandik ikasteko oso irekiak gaude beti, eta Espainiako txapelketan 7 urte daramatzagu ja txapelketan tolatzen. Barkatu, nik entzuna daukat joioen mundua nahiko gora beratxua dela. Tukutun pix bat, mesedez! Txalo! Egia, arrazoiak gara. Gora beratxua, baina zuen arteko harremana edo? Bai, oso politia da. Egia esan, hurbiltzezea Instagramen ikusi ez duen jokalari dengana, eta berak erakutsiko dizu trukoren bat, edo oso... Ez dago top secretik, ez da? Ez, oso politia da. En plan, seme alabi pasatzen den sekreturik, eta ez dago. Barkatu, Juanmari, hor maletan zer daukazu? Joioak. Osa, daukazu joioak gordetzeko maleta bat. Bat baino gehiago dauzkat. Maleta bat baino Hau da, gehiago? telebista saiotaran ekartzen dena. Liston, kolegantea dago. Hau da txikia eta polita. Ostra. Hori da, bai. Da, bueno, Espainiako txapelketa biltzen zara, baina enteratu naiz zure ilusioetariko bat, Bertole ekartzen da, Donostira ekartzen dela txapelketa. Nire gustatuko leitzadake urte batzutan Europako txapelketa Donostian ospatzea. Eta posible ikusten duzu? Posible ikusten dut, baina gu oso elkarte txikia gara, Espainiako elkartea oso txikia da, eta diru laguntza handiak berro litzateke horrelako txapelketa bat ondo egiteko, ze streaminga eskatzen du, profesionalak teknikariak eskatzen ditu, auditorio egoki bat behar dugu, orduan, baina, ojo, joioan jolastu eta gero pintxotara joatea, niri plan politia iruditzen zait, bai. Eta, Bertolekari nahi bai, baina zu kanpotik ibili zara, mundu osoan zehar. Bai, ni egondu naiz... Nondik ibili zara? Leheno jarri itxuzue, irudi horiek justo Budapesten egondu nintzenean izan duzen, eta viaje luzeena egin dut Japoniara, munduko joio txapelketara, duela urte pare bat. Bidaia zoragarria izan duzen, eta lehenengo lerroan horre xerita egotia goiko mailako jokalariak ikusten. Top ekin. Bai. Izan zen gaina ikaragarria. Bueno, guk ikusi egin nahi dugu Juanmari joioarekin, gora eta bera. Bueno, baina, hasi aurretik, bago oinarrizko mugimendurik edo guk egitekoren bat. Ez da oso oinarrizkoa, baina nik urte betetze festak egiten ditut ere bai, eta umeeken egiten dedan azkeneko numeroa hau izaten da. Teleferikoa izena du, eta egia esan ikusgarri xamarra da. Adi? Brutala! Zainduko diazu? Bai, eskerrik asko. Zure da platoa, aurrera, Juanmari! Nothing to say, and I get lost in the nothingness inside of me. I was confused, and I let it all out to find that I'm not the only person with these things in mind. But all the vacancy, the words revealed, is the only real thing that I've got left to feel. Just stuck, hollow and alone, and the fault is my own. And the fault. I want. Juanmari! Itzela. Zorion, hori lehen da bizi? Eskerrik asko. Ostra, hori guztia YouTubeen ikasi duzu? Ia dena, bai.
Edo hasi zinen YouTubeen eta gero ja... Bai, YouTubeen hasi nintzen, baina gero... Segureski ordu batzuk sartuta. Gutxi batzuk. Egiten duzu orain egiten dakizu. Bai, gaina, nik uste joioak zaletasunek daukango eza politxa da, lehenengoan etzaizuela sekula ateratzen. Ordan ikasketa hori da. Esketa eta ez, baina saiatu berriz, eta bueno, gero eta beto ateatzen da. Azkenean, joioa beti etorriko da, azkenean. Beti bueltatzen da. Ze politxa egiten duzuna. Bada ez bada ere, berriz ere, ezagutzen duzu gure kaxarako bidea. Bai. Eta esan bezala Donostiara munduko jokalari onenak ekarriko bazenitu egunen batean. Eta jarraitu nahi bali manezue, Instagrama edo, esan, bai. Freeman Jojo, hemen azpian. Bai, hori da, eta hemen gainean eta alde guztietan agertuko da. Bai. Juan Mari Tozu, joio laria, ekerrieta, eskerrik asko.